2020ko martxoan munduko pandemia Europara iritsi zen bete-betean. Getxon ere, ezinbestean, jasan genituen ondorioak astez aste gure osasunean, osasun sisteman, sozializazioan, familian, ekonomian, geure egunerokotasunean. Azken batean, getxotarrok COVID-19 gaixotasunaren beraren ondorio negatiboak pairatzen hasi ginen, baita kutsatzearen eta edatzearen aurkako prebentzio neurriak ere. Martxoaren hasieratik gure esfortzu eta laguntza guztia 3 esparruetara zuzendu da. Pandemiaren ondorio latzenak jasaten ari diren pertsonetara, gure herriko aktibitate ekonomikoa bermatzen duten enpresa txiki eta autonomoetara, eta azkenik kultura eta kirol elkarteetara, beraiek baitira Getxoko arima. Gaur, hemen aurkitzen gara Getxoko udalbatza osoa, elkarrekin, 2021ko Getxo Ekinez programa aurkezten. Talde politiko guztien artean egindako elkarlanari esker eta lortutako akordio honi esker, gaur getxotarrentzat COVID-19aren ondorioak leuntzeko programa ezin hobe bat dugu. Getxo Ekinez 2021 programak 80 neurriz osatua dago eta 13.100.000 eurotako aurrekontu bat du. Neurri guzti hauek 5 arloetara zuzenduak daude. Hala nola, 24 neurri gizarte kohesiora zuzenduak izan dira, 6.982.000 eurorekin. 27 neurri sustapen ekonomikora. Bere kantitatea 4.917.700 eurotakoa izanik. 12 kultura eta kirol arlora zuzendu dira. Presupuestoa 1.164.000koa izanik. 5 neurri ogasunera, 285.500 eurorekin, eta 2 neurri osasunera, 230.000 eurorekin. Azkenik, ez nuke amaitu nahi berriz ere azpimarratu gabe, Getxo Ekinez 2021 programak ziurtasuna sortu nahi duela getxotarrengan. Krisi honen ondorioak gainditzea 80 udal neurrien bidez. Baina bereziki eskerrak eman nahi dizkiet udalbatza osoari. Guztien artean egin duten lanaren ondorioaz akordiora iritsi bait gara. Gaur egun hain beharrezkoak diren akordioak getxotarren onurarako.